Kaixo, arratsaldeon, Arturo Hermoso de Mendoza naiz, espeleologoa, Satorrak espeleologi taldekoa, eta Artetako iturburuan gaude, Handiako mendizerraren azpian, eta pixka bat iturburu honen ezaugarriak kontatzera nator. Iturburua oso berezia da, zeren garai batean aurrekaria izan zen. Babes eremu bat prestatu zutelako, lurrazpiko uren kalitatea bermatzeko. Beraz, hor mendizerraren gainean araudi bat dago, nola egin behar diren hor gainean jarduerak. Bai nekazaritza, bai abeltzaintza, turismoan, eta gizakiaren jarduera batzu erregulatuta daude. Babes eremu horren barne, badaude hainbat mendi eta zerra ezberdinak. Hala nola, Satrustegiko mendizerra, Goñiko mendiak, eta ia Sarbileraino ailegatzen da. Paisaia karstiko honetan, elurrak sortzen dituen elurzuloak, horietatik etorriko dira nagusiki urak. Hala ere, ezagutzen dira hainbat leze garrantzitsuak. Horien artean, Mugaleze, Caballero, Majadas de Torrano, eta hainbako bazulo izendatu zituzten horrela, eta sakonena 200 metrokoa da, eta horretan sartzen da Fuenfría, Mugalezeko kanpoko erreka, eta ateratzen da hemen Artetan.